Vale, a ver, humanitate digitalen gaia nik uste pilpilean dagoela azkenengo 10 urteetan edo, eta bueno, orain pixka bat jaipa edo pasatu den arren, beste batzuk etorri direlako, badago kezka orokor bat akademiaren inguruan, ezagutza soziala eta ezagutza kulturala, artistikoa eta bar, nola planteatu behar ditugun, orain ordenagailuak ditugunean, eta ordenagailuak dara matzagunean poltsikoan, eta denok internet bidez leku guztietan mundu guztiarekin hitz egiteko aukera daukagunean, konputazio gaitasunak lehertu direnean, zer ikusi dauka batak bestearekin, ezta? Eta batek esan lezake, bueno, egingo dugu lehen egiten genuen gauza bera ordenagailuekin, baina ez da hori gertatu. Gertatu dena da, aukera berriak zabaldu direla, problema berriak, galderak egiteko modu berriak, eta bueno, horrek erronka berriak sortu ditu, eta zorionez aukera berriak ere bai. Euskararentzako eta euskalgintzarentzako nire ustez bada kuestio klabe bat, ez bakarrik unibertsitateko langile edo intelektualentzat, baizik eta zer suposatzen du gaur egun euskararen erabilerak. Kale erabilera esaten dugunean zertaz ari gara. Bi pertsonak fisikoki elkarrekin hitz egiten duten elkarrizketaz edo mobilen gertatzen ari denaz ere ari gara, ezta? Oraindik gure neurketak, gure korpusak, gure instituzioak nolabait atzetik dabiltza, gure gaitasun tekniko eta teknologikoen nolabait atzetik dabiltza. Nik uste dut honelako gradu ondoko batek aukerak ematen dizkegula galderak guretik egiteko eta aurreratzeko edo behintzat gaurtik, oraindik, gugandik planteatzeko ze aukera ditugun, ze behar izan ditugun eta norantzakin daiteken, ze Usuain Urrietak esaten zuen bezala, berez oparotasun tekniko handiko garai batean bizi gara, aukera pila bat ditugu, tresna pila bat ditugu, jente oso ona dago gauza oso onak egiten, eta behar bada aukera batzuk desaprobetsatzen ari gara edo ez gara aprobetsatzen ari egin genitzaken galdera edo lan lerro guztiak, ezta? A ber, nik esango nuke, unibertsitateko gradu ondo bezala batetik da berziklatze edo alfabetatze bezala edo zeinentzako erabilgarria izango den ikastaro trinko bat, serio bat, zientifiko bat, eta alde horretatik interesgarria izango da bere horretan, jente hona gongo delako, gaur egungo joera, berrikuntza eta teorien inguruan hitz egingo dutelako, baina nire ustez benetako aukera zabaltzen duena gradu ondoko honek da, bertan egon eta jende ezberdinarekin gauza gertatzea. Pentsatzea, jolastea, lan egitea, ardurak elkarbanatzea, prototipatzea, ausartzea gauza berriak planteatzen, eta humanitate digitalak aukera berriak aurreko gradu ondokoan ikusi genuena gertatzen baldin bada, ba txispak irtengo dira. Hemen jente ezberdina harremanetan jarriko da, bai hizlari datozenak eta bai parte hartzaile datozenak, eta hor gauza oso interesgarriak ikusiko ditugu gertatzen. Horren zentzu horretan uste dut dela ikastaro bat eta gertakizun bat biak batera, ez da, holako zerbait. Jo, ba, a ber, nik uste galdera ia infinituak daudela. Nik uste dut momentu honetan galdetuko nituzken bi galdera handi dira, zelan planteatu erabilera euskararena digitalitatean, ba, kontsumo, parte hartze, sormen, orain badirudi algoritmoek gaitasuna izango dutela edukia sortzeko edo eduki osteko zerbait sortzeko. Erabilera esaten dugunean zertaz ari gara, eta hor behar dugu gaurkotze bat, gaurkotze instituzional bat, gaurkotze unibertsitario bat, eta bestetik nik uste dut ikaskuntzaren eta transmisioaren alorran ere asko daukagola egiteko, ze hor bai uste dut atzean gelditu garela, gure buruarekiko atzean gelditu garela. Beste plano batean, beste momentu batean egon beharko ginatekeela, eta behar bada inertziak jangaitu dela edo jarraitu dugula errepikatzen gauza batzuk. Ez dut uste gradu ondoko honetan galderak definitiboki erantzungo ditugunik, baina auskalo, behar bada baten bat, behar bada baten bat bai.